produktuak eta zerbitzuak diseinatzen ditugu, ikuspegi estrategiko batetikan, eta beti ere erabiltzailea edo bezeroaren esperientzia hobetzeko asmoz. Gure malgutasuna, esango nuke diferentzialetako badala, prozesuan bertan sortzen diren input berriak edo arazo berriak edo barneratu egiten ditugu eta gure asmoa beti ere bezeroarekin batera soluzio batera heltzea da, oso resolutiboa gera. Badago hitz bat ekipo bezala ere definitzen diguna dela polibalienteak gerala, hau da, ausartak gera eta polifazetiko horrekin dazkegu diseinuaren esparru desberdinak gure talde barruan. Eta gai gerala fase guztietan parte hartzeko, ez? Aukerak identifikatzetikan, industrializatu eta inkluso komertzializatzeko fase horietan gure bezeroei laguntzeko.